pekatarientzat errukia zera, eta zure santuentzat zoriona. Jose Mari zure sarritzariaren gorpuari, gizartez lur emateakoa zen honetan, egizuaren partedun zure aukeratuekin zeruko zorionean, eta bizitza honetako egiotza lokarrietatik askatuta, emaiozu zure aurpegiaren aurrera agertzea iztuera egunean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrek bizitza, gizaldi eta gizalditan. Daniel profetaren liburutik. Egun haietan, ni Daniel, atxikabeturik nengoen, eta honela mintzatu zitzaidan jauna. Garai hartan, aingeruen buruzagia eta zure herriaren zaindaria den Mikael agertuko da. Larrialdi garaia izango da, herriak izaten hasi zirenetik berdinik gabea. Baina aldi hartan salbatuko da zure herria, biziaren liburuan bere izena idatzia duten guztiak, alegia. Iratzarre egingo da inolbietan, lo dagoen asko, batzuk betiko bizirako, beste batzuk betiko lotxarako. Jakintsuek hortziaren dizdiratuko dute, eta beste bide zuzenean ibiltzen irakatsi dietenek izarrek bezala beti erean, jaunak esana. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Eguerdian, ilundu egin zuen lurbira osoan, 3 arte. 3etan, Jesusek oihu handiz esan zuen, Eloi, Eloi, lema sabaktani, hau da, ene jainko, zergatik utzi nauzu. Hau entzutean, han zeuden batzuek esan zuten, Eliasi deika ari duk. Orduan batek, laizterka joan, belaki bat ozpinetan busti eta kainabera bati muturrean erantziz, edatera eman zion esanez. Egon, ea datorkion Elias gurutzetik jaistera. Baina Jesusek deiadar handia eginez, azken arnasa eman zuen. Orduan, santutegiko oihala erdiz erdi urratu zen, goitik beheraino. Aurrean zegoen erromatar ehuntariak nola hil zen ikustean esan zuen. Benetan, jangoikoaren semea zen gizon hau, jaunak esana. Jesusek erakutsi dizkigun 2 birtute oso beharrezkoak eta oso mesedegarriak dira elkartasuna eta eskerrona. Elkartasuna ezinbestekoa dugu. Ohartzen gera, Jesusen eguneroko bizitzan elkartasun horrek halako garrantzi berezia zeukela. Jesus etzen sekulan indiferente gelditzen
etzen sekulan hotz gelditzen inguruan ikusten zuen sufrimenduaren aurrean. Beti bere bihotza ere sufrimendu horrekin bat eginik egoten zen. Eta modu hortan ere erakusten dugu guri bere jarraitzaileoi modu hortan jokatzen saiatzea. Hain zuzen ere, ezinbestekoa dugu batzuk besteoi laguntzen saiatzea, batzutan batzuk beharko dute laguntza gehiago, bestetan besteak, baino elkartasun hori, elkarrenganako laguntzeko, gertu egoteko borondate hori nik esango nuke ezinbestekoa degula eta oso mesedegarria dela gizaki guztiontzat. Esan genezake gure herrietan egiten ditugun hileketan hori garbi aski isladatzen dela. Eliza betea, korua, hementxe elkartzen gara denok gure herritarrari agurra egitera, bere familikoei gertutasuna agertzera, jangoikoari bihotzetikan otoitz eginez. Beste toki urbanotan eta oskozaz ere zea hotzagoak ikusten dira. Esango nuke gure herrietan daukagun altxor handi bat dela modu honetan elkartasunez hiletak ospatzeko aukera izatean elkar ezagutzen dugun honetan eta eutsi behar diogu honi. Esker ona ere ezinbestekoa dugu gure bizitzan. Gainera, esker onekoak izatea mesede egiten digu guztioi. Aurrena jangoikoarekiko, berak dena eman digulako, eta gero elkarrenganako esker hori ere eduki behar dugu. Batez ere, pertsonek egiten dituzten gauza onak ikusiz, haiei erreparatuz eta esker hori adieraziz. Horrek ezinbesteko, esan genezake, mesedea egiten digula guztioi. Eta gure hildakoekiko ere hala egin behar dugu. Horregatik, elkartzen gera, despeditzera modu berezian. Guk kristau bezala hemen, elizen gaurkoan Josemari despeditzen dugu eskerronez. Berari eskerrak emanez, jangoikoari ere eskerrak emanez, eta jangoiko onari bere alde eskatuz. Bizitzan egin dituen lan guztiak gogoan har ditzala, saritu ditzala, euki dezala bakea, euki dezala atsedena, euki dezala zoriona. Hauxe da gure jangoiko onari eskatzen dioguna gaurkoan Josemari gure senidearentzat. Sinistuz, jangoikoa ona dela, gure egilea errukitsua dela, eta konfiantza handiz berak goiko zeru hartan hartuko duela beso zabalik. Hoxe da eskatzen dioguna, handik ere Josemarik gure alde egin dezan.
jaunaren bitartez. Bera guztien aldein da, gu guztiok betirako egin ez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, hainbeste taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Globalizăm forma bistică venea la nivelul respectiv și mai orientat în Rusia. Are ceasă de armi. Erotizacijske ulaganje v Rusijo velike socialistične desavne, a glede na Maria de Baušvarke. Bere se našu se santuareki. Apostolu santuekin, sanudelekin, eta gizan guztietan zure izan diren santuekin. Haiekin batean horrezte itzagun. Jesu Kristo, zure zenean bitartez. Thank you.
atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai guztu bakera gure egunetan, zure errukien eskarpetatik ekarri ziren bezen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jauna zure sanada apostoluei, bakea uzten dizuen ere bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa elizara, eman duzu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizti baizetan gizaldi eta gizaldietan, jauna bakea beti zuekin, eman duzue bakea.
goizetan berriz ere gogoan izango dugu hemen Jose Mari bere parrokian. Eta orain bukatu aurretik azken erreskurtsoa egin dezagun. Gure eta